Asteburu honetan elkarrekin egingo dugu topa arrazoi desberdinengatik. Zeintzuk planik ez galtzeko adi agenda bideoari. Larun batean Urduñan AEFAT jaialdia, Txarlazora igotzea 12 orduz eta beste 11 ekintza. Laudion Kimu mailako futbol txapelketa, herriko bizita gidatuak eta 8. rally klasikoa. Amurrion Orbea Gravel bizikleta martxaren lehenengo edizioa eta Mendiko Eskolaren 55. urteurrena. Gora eskola publikoa! Aiaran zirku txikia Ibaguengo futbol zelaian eta Luiaondoko aste kulturalaren ekintzak. Eta Artziniegan Espartanos topo lasterketa. Igandean Ganeko Gortara igotzeko deialdia. Amurrioko txakolin eguna ospatuko da egun osoko egitarauarekin. Topa! Luiaondon belarritakoak egiteko tailerra eta kafea. Laudion Amarka lasterketa. Eta Orbeko etxeko 25. urteurren bazkaria eta ekintza divertigarriak. Zalantzarik gabe asteburu hau oso divertigarria izango da, uda bezala. Izan ere atzotitzak dio, ekaina eder, uda alaber.